maiatzean hasi nun nire bidea, beste 80 horien artean ditzen, eta saio jungea bide erikitzen, nire kasun sekula final batean, ez da gutxi duke iritsi gabe. Orduan ilusio handiz nator, oso bide politia izan da, maiatzetik honeaino ekarren dauna, oso bertsolari onak edegatu dira bide hortan. Beraz, horiei demangatik eta, saiatuko naiz ahotsoi bilatzen holtza gainean. Eta gainentzian, nik uste finala on aterako dela, oso maila altuko 8 holtzaratuko dela. Eta, maila horren zama, esperientzia daukaten hauei eman da, ni saiatuko naiz beste kolore bat, nik bilatzean ahotsoi ematen holtzan, eta esateko daukaten horren bila jungo naiz, nire alegina izango. Abenduaren 19an amaierara ailegatuko da Gipuzkoako bertsolari txapelketa, 8 bertsolari igoko dira holtzara, hemen dituzue 8ak, eta horietako batek jantziko du txapela. Ziur gauden, egun ederra izango dela, gogoangarria, baina amaieran gauden honetan pixka bat atzera egin nahi genuke, gogoan izateko Gipuzkoako bertsolari txapelketa hilaren 19an Ilunben egingo den finalaz harago doala. Maiatzaren 7an hasi genuen ibilbidea, Gipuzkoa bertsotan jarri genuen martxan, eta orduan jokatu zen Gipuzkoako bertsolari txapelketarako sailkapen fasea. Orduan 74 bertsolarik hasi zuten bide hori, eta hurrengo astean ikusiko dugun finalaren beste harimuturra da. Harimutur luze, fin, baina sendo batek lotzen ditu udaberria eta udazkena. 34 saio utzi ditugu atzean, 24 Gipuzkoa bertsotan sailkapen fasean jokatu ziren, eta 14 orain udazkenean Gipuzkoako bertsolari txapelketan. Saioetan denetarik izan dugu, txikiak, handiak, ertainak, kulturetxeetan jokatu dira batzuk, pilotalekuetan, kiroldegietan. Hasiera hartan esan genuen bertsoa eta bertsolaritza erdigunean jarri nahi genituela. Eta hori izan da, hilabete hauetan guztietan egin dugun ahalegina. Saioa arratsaldeko 5etan hasiko da eta ondorengo lanak egin beharko dituzte bertsolariek. Binaka gai eman da 8ko handian 3 bertso, binaka gai eman da 8ko txikian 3 bertso, bakarka lehen puntua eman da 8ko txikian 3 bertso, binaka gai eman da 10ko txikian 3 bertso, eta kartzelako lana, bakarka gai eman da nahi den doinu eta neurrian 3 bertso. Orduan, buruz-burukoa 2 bertsolari pasatuko die, eta hor egin beharko dituen ariketak ondorengo izango die. Binaka gai eman da puntutan 8ko txikian 8 bertso osatu arte. Binaka gai eman da 6 puntuko motzean 3 bertso. Eta kartzelako lana, bakarka gai eman da nahi den doinu eta neurrian 3 bertso.